Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri Harira saiora. Gipuzkoa marko moduan hartuta, elkarrizketa sorta egingo dugu datozen asteetan gaurtik bertatik hasita. Gurean, plato honetan hartuko ditugu Gipuzkoako batzar nagusietan ordezkaritza duten 4 alderditako ordezkariak. Hitz egingo dugu agintaldiaren orain artekoaz, gaur egungo ez, eta jarriko gara aurrera begirako asmoi buruz ere. Elkarrekin Podemos taldearekin ekingo diogu errondari eta gurekin da Miren Etxebeste, Elkarrekin Gipuzkoa talde mistoko bozeramailea Gipuzkoako batzar nagusietan. Kaixo Miren eta ongi etorri. Kaixo. 2023-2027 agintaldiak erdia pasa egin duia da, 3. ikasturte politikoan murgilduta ere bazaudete. Zein balorazio egiten duzue orain arteko ibilbidearen gainean? Beno, hasi barra dugu atzera botata lehenik eta behin gogoratu nun hasi ginen, ez? Eta nola iritsi zen gobernura Eider Mendoza. Hori aipatu beharra dago Gipuzkoa kontuan hartu behar duelako, ez? Iritsi zelako Aldundiko gobernura PP-ren eskutik. Alderdi bozkatuena izan zen Euskal Herria Bildu, gero alderdi jeltzalea, logikoa den ez eintzulako bere akordio markoa Euskadi mailan alderdi sozialistarekin, baina enpate batean geunden, bai H Bildu Elkarrekin Podemosekin eta baita ere EAJ alderdi sozialistarekin, eta desenpatea alderdi popularrak egin zuen jeltzaleen alde. Orduan horrek aritmetika komplikatua utzi du batzar nagusietan azken 2 urteetan, ez? Non denok hitz egin behar izan dugu denon artean gauzak aurrera ateratzeko, baina kontuan izan da gobernuan dauden bi taldeek bloke berean bozkatzen dituztela gai guztiak. Naiz eta askotan ideologikoki aldenduta egon, hor momentuz ez da pitzadurarik egon, orduan nahiko komplikatua izan da, izaten hasi da, baina, atea ditugu gauzak ere bai aurrera, denon artean, hitz eginez, eta hori. Baina bai egia da, aritmetika horrek zaildu egin dula ere bai, gotortu egin du pixka bat, Euskal Alderdi Jeltzalea gobernuan, hau aipatu behar da, ze hainbat kontu ateratzen dira oposiziotik eta elkartzen gea, hori eskuinetek ezkerreraino elkartzen gea, hainbat kontu aurre ateratzeko errebindikazioa dienak denok ulertzen ditugunak, beharrezkoa dienak gizartearentzat, baina gero naiz eta aurrera atera eta ebazpenak onartu, gobernuan daudenak ulertzen duten, nola beraiek ez zeuteten akordioan, ez dituzte betetzen. Hau da errealitatea baintxe bertan, non gobernuak ez dituen batzar nagusietatik ateratzen diren mandatu guztiak betetzen. Eta, esango dute ez direla lotesleak batzar nagusietatik ateratzen diren mandatuak, baina hori ere bai mahai gainean jarri behar da, zein den gobernuan dagoen alderdien talantea. Gobernuarekin, foru gobernuarekin, zer moduzko harremana duzue? Orokorren ona, baina kontuan hartuta beti, denbora guzti, gauzak bete daitezen, batzar nagusietan onartzen ditugun gauzak bete daitezen, bai ala bai, ikusi dugula gobernuko taldeak akordioan egon behar direla, ze bestela gero ez dituzte betetzen batzar nagusitako mandatuak. Hau da errealitatea. Elkarrekin Podemosetik 2 batzarkide, zarete gaur egun, 4 eta 6 izatetik zatozte, zertan igartzen da? Gure kasuan oraintxe bertan ez da 2 izan adibidez joan den legegintzaldian, baino gauzak erabakitzeko margin handiagoa dakagu, aritmetika horrelakoa delako, ez? Orduan, birekin oraintxe bertan aukeretzen dugu gauza gehiago aurrera ateratzeko, azkena izan zen nahiko potoloa, ez? Batzar nagusiek, aldundiek dakagun eskumen nagusietako bat da zerga politikena eta zerga erreforma aurrera eta genuen eta gu izan ginen, ez? Zerga erreforma horren negoziatzaile nagusiak. Hori izan da, naiz eta 2 izan, 2 bozka izan, 2 bozka horiek balio izan dute gizarte osoarentzat onuragarriak izango diren zerga aldaketa batzuk aurrera ateratzeko. Orduan aurreko legegintzaldia 4 ginen, baina gobernuan zeuden alderdiak gehiengoa zekaten eta rodilloa pasatzen zuten, denbora guztian, arrabola, eta orduan margina gutxiago genekan gauzak gizartearen hobe beharrez egiten ziren gauzak aurrera ateratzeko. Eta orain birekin gure negoziazio margina askoz ere altuagoa da. Joango gara, hainbat gairi buruz zehaztasun gehiagorekin hitz egiten, baina zertan esango zenuke eragin duela Elkarrekin Podemos taldeak? Azkenekoa hori, zerga erreforman oso argi ikusi da eta nik uste dut balioan jarri behar dela, ze kriston inflazioa jasan dugu, inork ezin du bukatu, erosketa orgaren prezioa igo dela, energiaren prezioa eta dena, eta oraindikan zergak ez zeuden moldatuta errealitate horretara.
etxe bizitzaren karestia ere bai, garestitzea hor dago. Orduan, bai gutxieneko, salbuetxitako gutxieneko errenta 20.000 igo dugu. Hori ez da gutxi. 20.000tik beherako errentek 16.000 euro urtean irabazten zituzten biztanleek, joan den urtean erretentzio bat zekaten beren soldatan. Eta Euskadin soldatarik ohikoena urtean 17.000 eurokoa da. Hori ezin dugu ahaztu. Hori aldatu dugu. Eta orduan 20.000 arte ez da erretentziorik aplikatzen. Horren kontra egin dugu, progresibitate bat ezarri dugu ere bai, sozietate zergan. Orduan, hainbat praktika ekonomiko zalantzagarriak edo ez onuragarriak gizartearentzat, horiek penalizatu ditugu zerga bitartez, eta onuragarri dienak mantendu ditugu bere horretan. Horre baita ere, oreka ez, oreka bilatuko du, nork ordaindu behar duen, besteek ordaintzen ez dutena, ziurtatzeko dakagula diruaina gure zerbitzu publikoak sostengatzeko. Gero hortaz aparte hori izan delako nik uste dut legegintzako hito nagusia ez, zerga erreforma. Hortaz aparte, hainbat gauza ez, akordio desberdina lortu ditugu, bost basozainen kontuan, ingurumenaren zaintzan, ponentzia bat egin genuen baita ere baso politikari buruz, naiz eta basoen mendiforu araua ez den aldatu, hainbat aldaketa, moldaketa txertatzeko gai izan geha akordioen bitartez, hainbat gauza akordatzen dira gobernuarekin, eta nik uste dut, ari gehala aldaketa txikiak txertatzen. Ez gu nahiko genituzken bezain beste, baina zeo zer bai, eta ea ikusiko dugu aurten. Zeia zerga politiken debate nagusia pasatuta dago, oain ikusiko dugu, ea urrengo 2 urteetan, ze moldaketa initzak egun beste politika batzuetan uste dugunak beharrezkoa dinak aldatu behar direnak. Fiskalitatearen gaiarekin lotuta aipatu duzu zerga erreforma, hortxe dago fortuna handien gaineko zerga ere. Iruditzen zaizu nahikoa tresna direla, aberastasuna birbanatzeko eta aukera berdintasuna bermatzeko, zer gehiago beharko litzateke? Zerga politiketan adibidez, EPSV ematen zien tratamendu berezia hori gugea, batzarkide talde bakarra hori zalantzan jartzen genuna eta kenduguna genituzkenak. Beste alderdi guztiak, inorukatu gabe ikusten dutu tratamendu fiskal berezitu hori mantendu behar dela. Adibidez, gure ustez egiten duten EPSV-ek egiten dituzten gastu fiskal ikaragarri hori zerbitzu publikoen kalterako dela, oro bar. Baina, hori badakigu ezinezkoa izango dela aldatzea, legegintzaldi honetan, ikusiko dugu hurrengo batzuetan, baina hori adibidez, bai ikusten dugu aldatu beharko litzatekeela. Batik bat, sartzen ditugun diru sarrerak handitzeko zerbitzu hobeagoak emateko, ez? Badakigu zenolako evoluzioa izango duen gure demografiak eta zahartzen ari gea gizarte bezala, eta horrek eskatzen du hainbat inbertsio egitea oso handiak zainketetan, batik bat soldatako betzeko eta ere zainketen inguruan, erresidentziak, hainbat inbertsio potoloak egin behar ditugu gure gizartera egokituak, eta horrek eskatzen du baita ere diru gehiago eukitzea gizarte zerbitzu horiek eskaintzeko. Orduan, ikusi behar dugu, berrikusi beharko da, zeinetan jartzen ditugun pizgarri horiek fiskalak etorkizunean, egin duguna beharrezkoa da, dudarik gabe, eta ondo egina dago, baina ez dio benetan etorkizuneko erronka guztiei aurre egiteko egin behar dira beste moldaketa batzuk, eta adibidez hori, EPSV ematen zaien tratamendu fiskal berezitua hori ukitu beharko da etorkizun batean, ze diruan unbaitetik lortu behar da, eta bizgarri horiek ez dute inolako desberdintasun aurkako politika bat ez dira. Ez dute gizartea bateratzen, ez dute aukera berdintasuna bermatzen. Dira tratamendu fiskala berez privilegio bati ematen zaiona. Aipatu izan duzue industria ehunaren galera. Ze batu dituzue eta ze proposatzen duzue hori iraultzeko eragin duzue zerbaitetan? Guk uste dugu eta aipatu dugu askotan trantsizio energetikoa aukera ikaragarria dela industria ehuna birmoldatzeko. Egia da Gipuzkoan adibidez apustu sendoa egiten ari dela eta horrekin ados gaude.
nola da, ikerketa eta garapena biozientzietan, zientzia aplikatuetan, hor dakagu kuantum, etorriko dena guzti hori, eta horrek bai izango dela da nanoteknologian esango genuke, gure lurraldearen tamainara egokitua, horrek bai izango du, nik uste dugu, kristono jartzuna eta gure industriaren birmoldaketa bat. Ados gaude denok orokorrean mobil poloak ekarri dezakenarekin, mugikortasunarekin lotuta. Orduan, ikusten dugu, hor, badaudela apustu on batzuk, baina ikusi beharko da, benetan, frutuak ematen dituzten eta buelta ematen dioten zuzen ere industria egunaren galera horri, pixua ikaragarri galdu du, gure industria egunak batik bat, bai, gizartearen zartzeagatik, baita ere gure gizartea zerbitzuetara bideratu delako oroar Europako herrialde garatuetan gertatu den moduan orokorrean, eta ezin dugu ahaztu globalizazioaren ondorioz ere bai. Horrez ditugu bere garaian neurriak jarri deslokalizazioak ekiditeko eta badakigu produkzio eguna aldatu dela mundu mailan eta gauzak ez direla lehen bezala hemen ekoizten eta ekoizpena sakabanatu dela mundu osoan barrena, baina horrek azkenean egin duena da gure ekonomia terziarizatu, zerbitzuetara bideratu eta gure industria eguna soldata honenak ematen zituena eta gure ongizate mailaren oinarria zena galtzea. Orduan, zer egin behar dugu? Nik uste dugu behintzat trantsizio energetikoa izan daitekeela apustu bat ikaragarria ikusi genuena gainera Europa sintonia horretan zegoela joan aurreko legegintzaldian, Europako legegintzaldian, Next funtsen bitartez, baina ez dakigu zergatik, badakigu zergatik, baina orain badirudi Europak erabaki dula trantsizio energetikoari ez diola hainbesteko dirua bideratuko eta orain armagintzara bideratu behar dela dirua, ez gaude ados horrekin. Badakigulako hori gerrak baino ez dituelako pizten eta areagotzen eta guk uste dugu hor Europa okerrera egin dula. Ze Europaren apustua, Next funtsen apustua ona zen eta gaina diru mordoa etorri da gure industria unera ere bai trantsizio energetikoa bideratzeko. Ezinbestekoa delako, ez dakagu beste planeta bat. Ordan bai uste dugu hor okerrera egin dugula, berriro. Esan nahi dut, Europako politika aldatu direlako. Nola ulertzen duzu trantsizio energetikoa? Nola egin beharko litzateke zuen ustez? Ez duzu bat egiten, energia berriztagarrien makroproiektuekin, zein da alternatiba? Baina makroproiektuekin ez batez ere gure lurraldearen orografia kontuan hartuta zein den. Oso malkartsua da Gipuzkoa, badakigu mendi asko dazkagu eta oso berdak eta denok maite ditugu eta makroproiektu eoliko horiek kriston sarraski ekologikoa suposatzen dutelako eta orduan trantsizio energetiko bate egin ekologikoa ez dena da baki bat jarri hemen, baina zauri bat irekitzen hemen, aldi beren. Orduan, egin behar duguna da bilatu nola egin trantsizio energetiko bat ekologikoa dena ere bai. Bilatzen duna oreka bat, badaude hainbat eremu antropizatua daudenak eta abandonatuta, hain zuzen ere gizakiak moldatutakoak, denok goratzen ditugu eta azkagu gure oroimenen eta gure egunerokan ikusten ditugu hainbat eraikin, hainbat eremu daudena hormigoiarekin abandonatuta, horietan, nik uste dugu, egin behar dela lehenik eta behin plan bat mikroproiektu energetikoak hor aplikatu, dagoeneko ekologikoki kaltetuta dauden eremua direlako eta momentuz potentzial ekologikoa dakatenak utz ditzagun dauden moduan. Eta gero gauza garrantzitsu bat, kontsuma murriztu da orokorren. Ezin duguna da planteatu makroproiektu energetikoak egin behar ditugula, baina aldi beren ez baldin badugu gure kontsumo energetikoa murrizten. Zer orduan egin gehan gauza bakarra da mix energetikoari gauza bat gehiago gehitzen. Baina egin behar duguna da murriztu aldi beren hain zuzen ere. Trantsizio energetikoa egin, bai instalazio jasangarrietara, baina aldi beren gure kontsumo energetikoa ongi pentsatu eta murriztu aldugun guztietan mix energetikoa berez ekologiarantz, ekologiko batez baterantz bideratzeko. Hori da gure apustua. Eta bere eskumenekoak diren zen neurri hartzen diozu zentzu horretan Foru Aldundiari? Foru Aldundiak hor Eusko Jaurlaritzaren akonpainamendua egiten du. Ekonomikoki bere eskumenengatik. Orduan bai,
gutxi, mobil poloak eta batez ere ehun ekonomikoari, dakagun ehun ekonomikoari lagundu baita ere instalazio berriak ezartzeko, egin behar diren moldaket, obretan laguntzeko, egin behar diren azpiegiturak hobetu, zuzen ere gure ehun ekonomikoari laguntzeko bide horretan. Baina kontuan hartuta enpresak eta pribatua direla eta Aldundiak egin dezakena da lagundu azpiegituren inguruan enpresak gero ezarri daitezen eta beren garapen ekonomikoa aurrera eraman dezaten esparru horietan, Aldundiak ahalbidetzen dituen horietan, parke teknologikoak eta dena delakoak. Etxebizitzarekin lotuta kasu horretan ere Jaurlaritzarena da eskumena, baina Aldundiak ere badituela horretan eragiteko eskumenak diozue. Nola sustatu daitezke Aldunditik etxebizitza publikoen eraikuntza edota alokairu eskuragarriak? Adibidez, une honetan, eta hau bai lortu dugu, aipatu duzula, ze gauza lortu ditugun, legegintzaldi honetan gure helburuetako bazen Etorlur, enpresa publiko bat, Aldundiarena dena eguneko egunean, etxebizitza sustatzaile bihurtzea. Bere garaian sortu zenen, bazen Etorlur enpresaren helburuetako bat, hori egitea, etxebizitzak egitea, landa eremuan, batez ere. Momentuz ez dugu lortu alokairuan izatea, ze ez da EAJaren eredua, EAJak bakarrikan sustatzen ditugu etxebizitzak badirudi salmentarako, ez zaio interesatzen alokairuan egitea, baina bai lortu dugu behintzat etxebizitza publikoak egitea, tasatua baldin badira ere bai, etxebizitza publikoak egiten Aldundia bera, Etorlurren bitartez, landa eremuetan. Orduan, herri txikietan, bai, Aldundia ari da etxebizitzak egiten, nola da, landa eremuaren ustutzea ekiditeko eta behintzat gizartea hor finkatu dadin. Euskal Autonomia Erkidegoko 32 udalerrik betetzen dute eremu tentsionatu izendatzeko irizpideren bat, Debagoienean bertan 3 ditugu, Arrasate, Bergara eta Oñati, ze aldaketa ekarri beharko luke izendapenak? Ze izendapen markatu? Eremu tentsionatuaren izendapenak. Hori oraindik gaude zain ikusteko zein izango den erreferentzia indizea, ez? Erreferentziazko prezioa hori ministerioak argitaratu behar du eta bueltaka ibiligea urte oso batean zehar hori egin dezaten eta ia da Ogasunek honetan ez dutela lana azkar egin, nahiko oso mantxo ibili dira, nahita uste dugu, baina iritsiko dira. Zer suposatzen du, aukera ematen die udalerriei politika publikoak, esango nuke, egiezinen merkatua kontrolatzeko poltza politikak aurrera eramateko. Nahikoa da, ez, legez dagoeneko estatu mailan egiezinen merkatua desregulatua dagoelako, erabat. Orduan, udalerriek ezarri ditzazketen neurriak badira, baina mugatuak dira, egia da. Eta eskerrak eman behar da baita ere, estatu mailako azken etxebizitza legeak ematen dituelako neurri horiek, aukera horiek udalerriei, baina ez dira nahikoak gehiago egin behar dira. Eta batez ere, badakigu, politika bideratu behar dela etxebizitza publikoak egitera, alokairukoak, oso parke txikia dakagulako, alokairuko etxebizitza publikoen gure parkea oso txikia da. 40 urtetako politikak izan direlako salmentara bideratuak eta ez alokairura. Eta hori, askotan konparatzen dira batzuk Europako eta munduko herrialde aberatsenekin eta garatuenekin, nik uste dut eta edonor badaki Europari begiratuta eta hiri garatuenetara begiratzen baldin badugu, alokairuko etxebizitza publikoak askoz gehiago dazkate, hemen baino. Lurralde buseko zerbitzuekin lotuta jarraitzen du, Avanza Mobilidad Gipuzkoako autobus gidarien eta enpresaren arteko gatazkak, batzorde sindikaletik diote ez dela aurrera pausurik eman eta egoera desblokeatu ezean ez dute baztertzen urrian greba mugagabea egitea. Zer egin beharko luke Gipuzkoako Foru Aldundiak? Enpresa publiko bat, Gipuzkoa osorako, Donostian dago Debus, oso zerbitzu hona ematen dula. Aldundiak oso argi dakagu lurralde busen zerbitzuak beregan hartu beharko lituzkeela eta linea guztiak bere kabuz zakudeatu eta ez 10-8 urterako kontratuen bitartez. Eta hau gaina izan genuen bilera bat teknikoa Aldundiarekin eta guk oso argi ikusten dugu. Gero eta erabiltzaile gehiago dazka,
lurralde buseko zerbitzuak. Bai, jendeak bati bat mugitu behar duelako, gure gizartean denok mugitzen gehalako, eta ezin dugu, eta hori eskubide bada, nik uste dut denok jaun hartuta dakagula, mugitzeko eskubide bat dagola, eta hori zerbitzu bat eskaini behar da, eta lurralde bus eskatzen du zerbitzu hori, gizarteari, mugitu ahal izateko, leku batetik bestea. Eta baita ere ikusten dugulako, apustu bat egiten agea, bai ibilgailu partikularra uzteko alde batera, eta zerbitzu publikoak eta kolektiboak sustatzea, ez? Hori da, nik uste dut mundu mailan sustatzen ari geana. Baina horrek eskatzen du ere bai, apustua egitea zerbitzu horiek areagotzeko, handitzeko. Ze gertatu da? Badaudela kontratu batzuk duela 5 urte pentsatutakoak, duela 5 urteko dinamikekin pentsatuta, duela 5 urte planteatutako erabiltzaile kopuruekin pentsatuak, eta gizarte askoz ere azkarrago doa. Eta orduan kontratu horiek moldatu behar dira. Baina kontratu horiek ez dituzte moldatzen, aldundiak egin duen gauza bakarra da luzatu. Kontratu horien bizitza luzatu egin du. Orduan, zer dakagu flota nahikoa ez dena, zaharra, ordutegi nahikoak ez direnak, ikusten ditugun frekuentziak ez dira nahikoak, gero eta erabiltzaile gehiago dazkalako zerbitzuak. Orduan, guk uste dugu, ikusita zein izango den proiektzioa hurrengo urteei begira eta zenolako erabiltzaile kopuruen gorakada jasango dugun zerbitzu horretan, kontratuak bertan bera utzi behar direla, enpresa publiko bat sortu behar duna, aldundiak, berme guztiekin, soldata honekin, zerbitzu potente bat eskainiko duna lurralde bus bitartez. Aipatu dituzun zentzu horretan justu ere, hemen Baiaran bertan askotarikoak izan dira erabiltzaileen, ordezkari politikoen, kexak, eskakizunak, nolabaiteko neurririk zehaztu da, aurre ikusten da? Galdetu zenion bakoitzean mugikortasuneko diputatuari, berak denbora guztian esaten du dena oso ondo dagola, zerbitzua oso ondo ematen dutela, eta flota berrituko dela. Berritzen ari direla, dagoeneko ez dakit bat autobus sartuko dituzela aurten, hurrengo urtean, eta horrekin dena konpunduko balitz bezala. Baina galdetu zaion bakoitzean, adonde bas manzanas traigo esaten dela, gaztelaniaz. Greba egiten ari dira. Beraz ez dut uste egingo dutenik ezerrez, ez dakate planteatua, eta gure sentsazioa da, legegintzaldi osoa dakatela pentsatuta besterako guztea, hurrengorako guztera. Zaintzaren gaiari egin diozu hasieran erreferentzia, eta kasu horretan ere grebak egiten ari dira, adinekoen egoitzetan eta eguneko zentroetan, ELA sindikatuak deituta. Aldundiari eskatzen diote langileak prekarietatetik atera eta zerbitzuaren arreta hobetuko duen hitzarmenaren lidergoa hartzeko. Badi arduzue horretan? Ados gaude horrekin eta baita ere hori eskatzen dugu, eta sigea eskatzen. Eta uste dut horrek markatuko duela baita ere legegintzaldi urte honetako, zakurtxo honetako politika, ze horrek indarra hartuko du, ze badakigu zenolako gizartera goaz, lehen osan duz ez, gizarte zahartu batetara, non geroz eta zainketa zerbitzuak tenkatu egingo diren, gero eta gehiago, eta orduan bertan lan egiten duten pertsonek lankarga gehiago izango dute, orduan nik uste dut badela garaia, denok uste dugu hitzarmen duinagoak edukitzeko, lanaldi osoak emateko, hemen kontu hartu behar dugu oso zerbitzu externalizatua direla, besterenduak direla. Badago zerbitzu batzuk ematen dituenak aldundiak zuzenean, kabiaren bitartez, baina beste batzuk gehienak daude besterenduak kanpoko enpresekin. Eta orduan horrek ekatzen duena da, badakigu lan prekarioak eta normalean langileek ez dakatela, zainketetan dabiltzen langileak eta jendearekin behar du, normalean ez dituzte 20 ordu baino gehiago, 20-25 ordu baino gehiagoko lanaldiak, ez dituzte lanaldi osoak, eta horrek soldatan prekarietateak hartzen du, lankargan ikaragarria dakate, eta normalean bajak estaltzen dira beraien artean. Oso politika enpresarial maltzurra esango genuke, hori zuzendu behar da, hitzarmen on bat behar dute, eta prekaritate horrekin bukatu behar da, ze oinarrizko zerbitzu bat da gizartearentzat, ongizatearen ezinbesteko zerbitzu bat da, gure pilar bat da, gure zutabe bat da, zainketak. Euskarari lotuta, bermatu beharko litzateke, zuen ustez lanpostu publikoetan ariko diren langileek euskara gaitasuna izatea? Zerbitzuaren arabera, adibidez, ez dakit,
obretan ibiltzen den langile batek beharrezka du euskera ongi jakitea, hitz egitea ere, ezin alda gormutua izan, adibidez. Orduan, pentsatu behar da, orokorrean ezin da hitz egin. Badaude lanpostu batzuk, bai duela gabe, gizarteari zuzenen ematen zaizkion zerbitzu horiek, bai euskaldunak izan behar dira. Gizartearen hartzaileen euskara, hizkuntza eskubideak bermatu izateko, baina badaude beste zerbitzu asko, langile asko eta asko ez dutenak lan egiten zuzenean gizartearekin. Gizarteari begira, ez dituztenak zerbitzuak ematen zuzenean hartzaileei, baizik eta bestelako lanak egiten dituztenak. Hoiei eskatu bartzaile, uste dugu, proportzioan, ze gizartea ez da 100% euskalduna, eta orduan bai eman bartzaileei gizarteko pertsona guztia aukera ere bai, hainbat sektoretan, administrazioko hainbat ataletan lan egiteko aukera eman bartzaile. Bestela, esklusiorako hizkuntza politika ezin da bihurtu esklusiorako politiko bat. Bermatu behar da, bai, hartzaileen hizkuntza eskubideak, baina beti ere kontuan hartuta ere bai, administrazioan lanpostu asko daudela, eta hainbat lanpostutan, uste dugu, aukera eman bartzaioela, baita ere, euskara ez dakin, baina gipuzkoarrak diren biztanleei ere bai lan egiteko. Eta behin sartuta, bai hau, doako euskara doan ikasteko aukera martzaio gizarteari, eta oso garrantzitsua dena ezin da bideratu tituluak eskuratzera. Zenbat euskaldun ezagutzen ditugun, ez da azkatenak inolako titulorik, euskarako titulorik. Eta zenbat pertsona titulokin ez dutenak hitz bat ere euskaraz egiten. Asko. Desoreka badago hor. Orduan, hizkuntzaren gaitasuna akreditatzeko titulua bakarrikan kontuan hartzen badema dugu, aigea klasismoan erortzen. Elkarrekin Podemosek Gipuzkoako Foru Aldundiari Israelekin gaur egungo eta etorkizuneko harreman guztiak haustea eskatu dio. Zer da zehazki eskatzen dio zuena? Errusiarekin egin zen gauza bera egitea, Israelekin. Nik uste dut hor badagoela konparaketa bat, ongizarte guztiak ulertzen duna. Errusiak Ukraina inbaditu zunen, denok ulertu genuen, Errusiarekin harreman ekonomikoak eta diplomatikoak eta denak hautsi bat zirela. Eta horrela egin zen, eta nik uste dut, bazeola konsenso publiko zabal bat horren alde. Arduari gabe, Israelekin ez da gauza bera egiten ari, zergatik. Ez dugu ulertzen, orduan gauza bera egitea, hori da eskatzen duguna. Harreman ekonomiko guztiak puskatzea, haustea, Israelekin, diplomatikoak ere bai, besterik ez. Aurrekontuetara etorrita, 2024 urteko aurrekontuetarako etzen adostasunik lortu, 2025koak ere etzen dituzten babestu, 2026koetara begira, Elkarrekin taldearen babesa izango dute, baldin eta? Hori erabakiko du Aldundiak, zen noraino dagoen prest bere politiketan moldaketak txertatzera aurrekontuak aurrera ateratzeko. Iaz Alderdi Popularrak doan eskaini zien aurrekontua, ez dakigu zergatikan, baina doan eskaini zien aurrekontu proiektua, ia ez ziren truke, gu beti eskatu dugu gauzak aldatzea, gizartearen ongizaterako gauzak aldatzea. Orduan, hainbat proposamen egingo ditugu. Adibidez? Zainketekin lotuta, duintasuna zartzaroan, baita ere, zainketekin lotuta bedare hitzarmena, eskatuko dugu, hor lidergoa eskatuko diogu, errepiden kontuan ere badako Bazkardo Andoainen inguruan baita dago korapilo bat, kriston arazo latzak egiten dizkienak gizarteari kutsaduragatik, eraguztetako kutsadura, han pasatzen denen trafikoagatik, baita ere gure mendien ekologiaren inguruan ere zainketan ere badakigu gehiago inbertitu behar dela, gure mendien zaintzan, horrek hainbat gauza aldatzea eskatzen du. Eta hori, eta baita ere kopago esaten den horretan ere moldaketak eskatuko ditugu. Ze ez da bate bidezkoa. Miren Etxebeste, Elkarrekin Gipuzkoa, talde mistoko bozeramailea Gipuzkoako Batzar Nagusietan, eskertzen dizugu bisita. Zuri. Hurrengo batera arte. Bai, agur, eskerrik asko. Ikusentzuleak onaino gaurko elkarrizketa, datorren astean ere izango dugu nola ez beste gonbidatu bat, Jose Ignacio Asensio, sozialista izango da kasu horretan, Gipuzkoako diputatu nagusi ordea. Datorren astean gehiago, ondo izan bitartean.